Hortxe da, azken golpeak iratinak, eta baitu du baita ere. Zeagurko, Iran Askondo ere, irugarren. Eratuko da, lehen txapelketa honetan. Eta txanta ere, hortxe da, hortxe da eskolaria, bere azken emorria. Venga, Santa, venga. Handia, estatu dago ere, zinarekin eskolareko txapeldun handia, nabilena, eskoliko zorretan, horrementxe, eskolan ere, horaritzen den, erakutsi nahi. Vamos a ver, ánimo. Azken nolako saioa erakutsi duten emakume. Erritiretan, bai sokatiran, bai segan, kiroletan bai, aizkoran bartatzen, eta badugu. Veterano, berrogeita lau urteko bi, eta hogeita bost urteko beste bi eskolari ikusteko gai izan dira, enitate jaso honetan. Jaso nolako maile erantzun. Azken emorri bueltatuta dago, barrulanak egite. Apa Sandra, animo! Hortxe da, Txanda Sousaaren saioa benetan ondari izaten da. Hola, ezberdina netakoak eko dugu eskolarien urrezko kopa lehen aldiz egiten honetan. Etorri dadila eta txalo batez Txanda Sousa etorri honera salida jasotzera Alfonso Burtegi zango dio bueno, berezitako salida Alfonso Txanda hirugarren geratu dena Irati Astundoa Eagorikoa hau etorri eta Eskolaria hirugarrengoa hortze duzue eskolari bizkaitara bigarren geratu dena Irune Iztue Labaiekoa hau etorri dira eta próxima dio bigarren saria Labaieko neskari eta txapeldunari lehen saria, lehen txapelduna izango dena Maika Arizegi ituetarra
Corrió la